Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara gaurko lehenbiziko atalean Irungo sagardotegiara joanen gara eta bertan Iñaki Bengoetxeak kontatuko digu pixka bat nola doan sagardoaren prozesua, nola dabiltzan sagarra biltzen eta ze asmo dituzten aurtengo denboraldiarako. Ondotik gurekin sindikatuaren atalean Iñaki Goenaga izanen da ENBA sindikatuko lehendakaria, Gipuzkoako ENBA sindikatuko lehendakaria, eta berak pixka bat sektorea nola dagoen aipatuko digu, eta azkenik saioari amaiera emateko albaitaritzaren atalean Miren Sagarzazuk kontatuko digu nola dagoen genetikaren sektorea. Saioaren hasieran esan bezala, hemen gaude, Irungo sagardotegian, Iñaki Bengoetxea dugu gurekin. Bueno, Iñaki, euria egun batzuk gurekin dugula ere. Eta ez dakit, aurtengo sagar denboraldia badakigu sagardo egiteko sagarra behar dela. Ez dakit, sagardotegitik ze balorazio egiten duzun sagar aldetikan? Sagar aldetik, kantidade aldetik bentsat, balorazio handia, espero genuen. Kalidadea fintxio heldu da, baina azken aldea hartu du bere graduazioa eta egizan guk pasientzia hartu dugu, poliki-poliki egitea, astiro, eta oso ondo heldu da sagarra guain. Bai, ezakite gutxuera bera noiz hasi zineten sagarra biltzen? Sagarra biltzen zeginen irailan 25 aurreat. Eta presa pixka eta hartu zuen jendea, baina baserretarrek frenu eman behar izan du nigun, azukre gutxi ikartzen zuen sagarrak eta astebete 10 onduak geldik. Gero hasi ginen berriro eta, bueno, poliki astiro zan bezala, guain bentsat azukre graduak ondo heldu da. Behar duen neurin, 12 miligramo litroko eta, bueno, hori importantia da guretzat. Bai, eta ezagila bukatzear ja, sagar bilketa eta ja pixko bat edo? Bai, ja azken kondarrak eta datorren hastean nik uste errezilekin bukatuko dugula. Bai. Hortxe. Bai, ez egite sagarra biltzeko prozesu horretan ere, nola egiten duzu pixko bat? Bilketa, barietateka gustatzen zaizue edo nola antolatzen duzue? Batzuek barietateka inditut, urten sorpresa moduan zeuzki 3. kopelara ingo dut handik. Eta beste batzuek korretore moduan ibiltzen dut moko eta holoko zagarrak edo narbarte gorri antzek badena. Eta baridadeka, 5-6 baridade hemen gehienek ibiltzen dienak, eta horiek egiten dut, zagarrak guztiak. Baridade ezberdinak berdin erantzun dute, kantitate aldetikan edo ikusi duzu jo, baritate batzutan kopuru gehiago dela, sagar gehiago eman dutela. Bai, aurten gezak asko mandu eta gazia ere ondo etorri da. Gero korretore bezala ibizen nuen, lehen zonten moko eta mikatza hori ere asko izan du da eta ondo etorri gehiago. Bai, jendeak badaki ez, asko badakite behintzat, sagardoaren prozesua nola izaten den, ezakien entzat, behar bada kaletarra godan entzat, pixu bat prozesua sagarrakin hasten da, hemen ere ikusten dugu sagarra pilatua. Nola jarraitzen du prozesua, gero txotxilerekiera beti ere urtarria alde hortan izaten da, ordurako ja sagardoa behintzat edangarri egoten da, pixka bat tarte horietan, irebete horietan, nola joaten da prozesua? Bueno, fermentazio hori buruz. Ez da, hasieratik. Hasieratik hemen ikusten zu makinaria, nire atzin dagona bombo hortan garbitzen dugu sagarra, gero bereizten dugu, eta gero tuilua dena hontan matxaka da, eta gure ezkerreta den hau, tolarea. Hemen pasatzen dira kupelak fermentaziora, dekantazio egiten dugu 24 ordu eta gero fermentaziora. Eta fermentatzen egotan dira, azkenekoak bukatzeko abendua izango da. Eta gero ja ekilibrioa bilatu behar da, txotxeko eta
Hori da, azkenean, txotxean sagardoa dastatzen da, sagardoa edaten da, gero ere hor dugu botiletan ere ez, botila asko edaten dire, eta tartean hor sartzen da, teknologia, esperientzia, eta pixo bat zuek esku hartu behar duzu zenbait prozesutan, ez? Bai, eta hori dena da ekilibrio bilatzea, aurten esan behar dut, nobedade bat 3 urte pasatigula Europako normatiban bidez, ekologikoa izango da. Eguneko egun, aurten dik aurre egiten dugu sagardoa dena, bai mustioa, bai sagardoa dena izango da ekologikoa. Euskal sagardoa eta gainetik ekologikoa. Hor ere lan egin dugu, 3 urtean nahitu geha produktu batzuk ezintzuzu bota, desberdina da, pixkat produzitzeko forma, lan gehiago du, baina pozik gaude bide hori nahi dugu gure lurrak, sanogo mantentzeko, gure arbolak eta edari bate albaldin badabentzat sanua izatea. Hori da, ekologikoan ekoizteak berme bat ematen du, badakigu osasuntsuagoa dela, eta gainera Euskal Sagardoaren zigilua izan da, are gustagarriago, ez? Jendea baloratzen dazkenean. Bai, beste puntua gehiago da, eta nik uste balorazio masimoan gehala, eta horrek konsumitzaileari ere gogo ematen dio. Bai, ezakit pixka bat iazko urtea nola joan zen pixka bat, badakigu, txotxere diferente izan duzela, aurten espentsa bada ez, pixka bat gauzaia poliki-poliki, hobera joaten diren, Bai, pixka libratzen gehan, bakunak eta ez bakunak eta normaltzen den pixat asuntu hau, bestela nahiko lana baditugu modu honetan segitzeko. Gizakia dena nahiko bildurtuta ikusten da, afari bat egitea etortzeko, bazkari bat egitea etortzeko, eta mailan sujetu egoteko ez da sagardotegi bat. Sagardotegi bat da lagunak egin etortzen zea eta gutxi neoten zea beraiekin askotan. Lagun gehiago egiten duzu, izagun gehiago eta pixat alterne moduan. Nik uste hor askatzen gela, terapia moduan balio dula sagardotegiak despejatzeko beste gauzak. Bai, askatasun hori behar dugu nahi eta nahi, sagardotegian hori gabe, sagardotegian hau iruditzen hain balioso denik. Izeita jarrita, udaran, xeri eta botella bat aurrien eango duzu eta pasako duzu, baina txotxan askatasun hori izugarria da. Bai, gero ostatutara joateko eta ostatutan hor itxatxiak egoteko maskaiarik gabe. Hori da. Hori ere ikusiko du gauzak nola doazin, eta zuek azkenean sagardoaren prozesuan badakizu zukineki ze sagardo mota nahi duzun egin, ez? Azkenean idea behar da izan, jakien behar da zer duzun gustoko eta ze produktu bilatzen duzun, ez? Eta gainaz, suposatzen du produktu hori alik eta berdintxuena izatea, hori da zure helburua? Bai, hor saiatzen geha, ez da erreza urtero, zertik materia prima esaten duguna sagarra da, urtero desberdina da, baina alegin zen geha pixkat nazketan eta aukera hori lortzea, eta pixka gorputza duen sagardo gustatzen honai, kolore pixka bat eta geza pixka bat duen sagardoa. Bai, sagar bilketara bueltatuaz, zure sagastiak, baten bat zaharragoa da, beste batzu berriagoak, ez dakit eskuz bildu duzuen dana, gaur egunen geroz eta gehiago mekanizatzen ari da, ez dakit kola sagardotekian zuen egoera nola den? Mekanizazioan ere sartuak gaude, eta baino aurten dena izan like eskuz. Beste mekanizazio motat ekarri dut, beste urtea tieneak usteko modu bat dugu, sarean gainea bota eta sarea biltzen dula, azeitunak eta biltzen duten bezala. Ez dugu probatzeko aukerarik izan du kasik defeto bat egin torri delako, forma bat ekarri du eskatu ez diguna, eta antolatzen nahi dira. Igual, datorren astean iritsiko da, ja urtengo sagarratenak eskuz bildut dugu. Azkenean betiko modura, eta sagasti berriak, sagasti zarrak, pixka bat horrek hori baduzu edo nola duzu? Bai, jut 30 urteko sagastik, eta azkenekoak, guain 2015 aldatu nituen 3 hektareak, horiek aztenak, guain ematen azina pixkat, eta, denatik dago pixkat, ez, haundiegoa eta sagar haundiegoa, ederregu ematen du sagasti gaztea, baina gutxi jokontzen dio gainean. Sagasti zarrak gehiago kontzen dio, eta nik uste sustantzi gehiago dula. Hor iritzi barra geha, pixkat analitikak eta estudio hori iten, baina uste dut
badula Sagastizarra bere indarra. Bai, oreka bat bilatu behar da, ez gauza guztietan bezala, eta ezagit, barietate aldetikan, patroi aldetikan, pixko bat hor jakin, garbi ez, zer noberena. Ni tiatzen hau lehengo estiloa. Patroi patxaka basateakin, eta hor pentsatzen dut, bueno, nire aurrekoak ere sagarra aldatuta jontzien utzi zuten, eta nik ere pixket ide hori dut. Sagarra aldatuta guztia, ondokoak segitu nahi baute, edo bentsat dagoela hortente sagarra, ez? Eta orduan salvajeekin, basateakin aldatzen duzunean, beste zain buelta badu. Behera, bazterratea eta beste arbol sendotasun bada. 50 urteko, gehiago sagar ondo bat. Bai, eta, bueno, beste patroi horiekin, azkenen igual ekoizpena leheno lortzen alduzu, baina gaupena urtetan... Zaixio da, haundi horiek lana dute dominatu arte, eta gero hori, altu atie, bota inbar da, baina nik uste bere onurare badutela eta nire buruan bentsat bide hori dut. Bai. Oso onginak, ja bentsat badakigu ez, sagardoa bidean dela ez, azkenean gauza guztik behar dute hasiera bat, eta sagardoaren hasiera ja badakigu gina dela, eta hasieran beste pausu garantzitsua txotxa izaten da ez, zuk esan bezala. Bai, kasu horretan aurten ikusiko dugu, baina txotx irekiera ja pixko bat iazko ere badakigu nola izan duzen, asmoa badaiteko edo oraingoz bai o... Momentuz bai, uste emaket uste idea dugu urtarrilan laugarren igandien irekitzeko. Bila igandia da, motxa da, eta laugarrenien irekitzu idea dugu. Eta espeantza badugu urtero bezala, gauz polipateitekoa. Aurten idea dut ekologikoa nola lortu dugun, baserritarrak ere esfuerzo bat egin dute, eta bera jei eskertza bat emanez, bera jakin egiteko idea dut txotxe, inaugurazioa. Hori da, azkenean zuk zure... Nik uste lan egiten duenak ere estimazio pixka behar dula eta merezi dula. Oso onginaki, espero dugu gauza guztiako bera joatea, eta horten behar den bezala, txotx denboraldi eder bat izatea, eta deno gozatzea, ez behar dugu, gizarteak behar du ere, eta zu diozuna, maian jarrita hor lotuak, nire pixot aski bilire. Bai, asna bat hartu eta normaldu pixka bat bizitza honetan ere, lehen ginen bezala, gutxinez, lehen esaten zutena, pobra izanak eti bentsat ala ion. Eskerrik asko Iñaki, eta izango dugu elkarren berri, eta nola dozen gauzak. Mila esker, ongi izan. Eskerrik asko, zuri, edizuen arte. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta beltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Sindikatuaren atalean gaude oraingoan, eta gurekin Gipuzkoako ENBA sindikatuko lehendakaria dugu, Iñaki Goenaga. Eta Iñaki, arpegi tristerekin ikusten zaitugu, eta arrazoiak badituzu ez, azkenean badakigu nola duen lehen sektorea, eta albiste txarrekin edo beti ere animo bajuarekin, ez ezagit ze balorazio egiten alduzu nola dagoen egoera? Egoera, zuk azaldu duzu bezala nahiko larria, urte bukaera oso gogorra datorkigu. Urte bete pasea damakigu ganadua dauzkagunak pentsuan igoera dela eta larritasunean. Urte bete pasata oraindik ere hiletik hilea zeozer prezioa egiten da, eta gero dana dakigun bezala argiak egin duen igoera, gasoilak egin duen igoera, eta gastu guztiak gora dijoazte, eta gure produktuak prezio berdinean dauzkagu. Eta aguantatu ezina gertatzen nahi zaigu. Hori da, azkenean diru irteerak kontutan izan da ez, eta diru sarrerak edo zein kezkatzen da, eta beltzainak ez beti hor zaudete, konsumitzaileei bertako produktuak eskaintzen, kalitatezko produktuak, eta ezin daiteke bizi ez, azkenean zuek lan profesional bat iten duzue, lan duin bat iten duzue, baina kontuak ez dute ematen, eta ezakite pixka bat non dagoen arazoa guzti honetan. Arazoa nik uste danean daukagula ez, baina lehen esan dugu bezala. Gu beti margen justuakin ari geha lanian,
naiz ganaderitzan eta naiz nekazaritza osoan, eta salmentako prezioak igotze espaldin badira, baserritarrake egunero dazkaguen jateko gastuak eta gainontzeko gastuak. Eta etekinik espaldin badu ateatzen, oso aurrera pide motxe ikusten diogu, ez? Baita aitortu behar dugu, momentu honetan, ikusi administrazioak ikusita ze egoeretan gauden, laguntza batzuk jarri dituztela, 3 lurraldeetako foru aldundiak, eta aparte Euskal Gobernuak ere aurten izan ditugun galeroik nolabait konpensatzeko. Bai, industria esneko behien kasuan, industriak zer dio, industriak ere zuen produktuarengatik prest dago gehiago ordaintzeko esfortzu egiten aldu edo? Ez, badakigu gure kasuan kaiku kooperatibak parte handi bat daukagu iparlaten, industrian, eta momentu honetan industrian ere galeretan ari gera. Salmentan, konsumidoreak ez baldin badugu gehiago ordaintzen, adibidez esnea eta haragia, eta nik esango nuke barazkiak ere bai, gero ez zaigu iristen baserritarrei eta baratzazalei ez zaigu iristen. Eta hoi nik ez dakite nola egin beharkoan eta gizartean nola erabaki beharko duen, baina bertako produktuak eta kostatzen dian prezioan nolabait ere egin beharko du salmentan. Bai, adibide bat jarriaz esnearen kasuan litroko salmentan zenbateko igoera beharko luke produktuak, kontuak duintasun batekin ateratzeko. Orain marka txuria esaten zaiona 0,60 inguru hortan baldin badago, guk esaten duguna da 10 zentimo igotzea. 70 zentimo gutxieneko prezioa izatea. Eta 10 zentimoekin, gero 3 aktoreek, distribuzioa, denda handiak, industriak eta ganaduzaleak, banatu beharko ginezke 10 zentimo hori. Gu ez ditugu 10 zentimo guretzako eskatzen. Baina badakigu, ganaduzaleak galera aigea, industriak galera ari da, eta salmentako denda handiak esnearekin galera ari dira. Orduan, hori konsumitzaileak ordaindu behar du. Eta ez da beste munduko gauza. Gauz guztia igotzen nahi da, eta hori igotzea de eragina du. Baina 10 zentimo esne litroa igota, estadu mailan pertsonako urtean 70 litroko konsumoa daukagu. 10 zentimo igota urte osokoa pertsonako 7 euro da. Hola esan da binin ez du ematen. Bakarren batek esan lezake, hori 7 euro, bestie 7 euro, eta urrutia guaz ez. Baina hori da, gure kontuak pixka bat txukunduko liake igoera horrekin. Gainera, superfizio handiak edo denda handi horietan ez dute esnea bakarri saltzen. Orduan, esnea ez igotzekin, zuen kasuan, esneko behiekin lanen aitzen zaretenak, esnetaz bizizarete eta beraiek aldiz jokatzen dute beste produktuekin, ez? Denda handietan beste referentzi pilo bat daukate, 100 referentzi dauzkate. Eta beste produktuekin, batean daukaten galera, bestean rekuperatzea dute. Industrian ere, neurri batean batzuk ari dira edari vegetalak egiten, bestiak ari dira urakin, bestiak zumoakin, eta nolabait etekina lortzeko. Baina gure kasuan, guk egiten dugu esnea, edo egiten dugu haragia, baina guk ez daukagu beste produktu bat jokatzeko. Eta etorkizuna ez da oso itxaropentsua, ez? Nire dut esan, leheno ere badakigu zenbat ustiategi, zenbat baserri itxi diren, horretaz bizirenak, eta gauza horrela jarraitu ezkero, zaila izanen da ez aurrera jarraitza. Etxipena ezin jarriko dugu egun batetik bestea. Leheno da izan dira momentu txarrak eta denboraldia pasa egiten da, ez?
Baina oraingoan jende asko ari da pentsatzen, zer egin ez. Egoera honek beste hilabete batzuk segitze baldin baditu, ze bide hartu. Eta, behin iste baldin bada, baserri bat, ikulu bat, hango bizimodua bukatze baldin bada, gero ura rekuperatzen nik ez dut ezagutu. Bai. Iñaki, horrela eseko balorazioa egin duzu, horrela eseko egoera da. Eta, urte istanten bukatuko dugu, duen urte hasiera hortan edo, albiste hobekioekin tortzen zaren, eta berordurako gauzak pixo bat, oreka bat hartu denez. Eta nik, garbi izan da, nik enduke penek eman nahi, baina uste dut, realidadi hau dala, eta hau dako azaldu biara. Nik bakarrik esan, animatzeko, lehen esan duten bezala denboraldiek pasatzen diela, animatzeko, eta, datorren urtean, beste egoera bat ezagutzen dugun, eta aurreako animo gehiago izaten dugun. Horrela izan dadila, eta, eskerrik asko, eta ordura arte ongi segi. Berdin, zuiri. Azken atal honetan, albaitaritzaren atalean gaude, eta gurekin Miren Sagartzazu, albaitaritzako genetikako teknikaria, eta alaxe da Miren, esperientzia geroz da gaigu albaitaritzaren barruan, eta jendeak albaitaritza betidandik ezagutzen du, baina albaitaritzaren barruan ere aldaketak joan dire izaten, eta enpresa berriak bezala sortzen, baina denak etxekoak, eta genetika arlo horretan ere, hortxe bada beste aldaketa bat edo beste atal bat, ez? Hori da, deno gaude albaitaritzaren barruan, baina gero eta zerbitzu bereziguako, espezialagoak eman behar dienez, sortu da albaitaritza genetics, eta bere helburu nagusiana da, genetikaren inguruako produktuak eta zerbitzuak horren baitan egotia. Ez dakit, zuen kasuan adibidez, albaitaritza genetics horretan, ez egite, alor desberdinak ere hor badiren, edo pixka bat zer eskaintzen duzue? Nik esango nuke igual, lau arlo bezala daudela, bat izango zela nagusiena hasi salmenta, eta hor dakizuten bezala saltzen dugu bai Estatu Batuetakoa, bai Europakoa, bai haragitakoa, bai esnebeitakoa, eta batez ere importantena da dakagula sexatua, dakazula aukera aurruxa edo iskoa, nahi desuna jaiotzia. Eta hori izango zen gure atal importantena, gero baita ere horrekin lotuta akoplamentuak egiten ditugu. Azkenean, behi bakoitzari zen hobeto datorkion ganaduzala dakan helburuen arabera. Horrekin ere, hasi ginen oan dela 3 urte animaliak dakagu aukera genotipatzeko, dakagu hitzarmen bat Estatu Batuetako laborategi batean, orduan muestrak bidaltzen ditugu area eta horren arabera esaten digute animali bat nola izango den etorkizunean. Eta, igual berrikuntza bezala edo, arlo berri bat sortu dugula, deitzen diogula bioteknologiako zerbitzuak, hori bi albaitero daude horren baitan, Asier Azurmendi eta Javier Zabala, eta horre ematen den zerbitzua da, enbrioiak ipintzea, etxean dauden zezenak ikustea benetan ondo dauden estaltzeko, eta bar. Orduan, esparru zabala, eta ez dakit, ze punturaino gaur egungo abeltzainak, buru belarri daude hortan sartuak, ez dakit, azkenen ikuilu bat errentagarria izateko, aurretik ere izan dugu enbako lehendakari Iñaki gurekin solasean, esneko behin sektorea egoera zail txamarrean dagoela, azkenean behar duzu aurrerako erabaki honak hartu, ez? Nahi duzuzuk etxean alik eta adibidez esneko behietan biliko berena izan, eta horretarako landu behar dira olako zutabe horiek, ez? Nik uste dut, sektorearen egoera eta malgarria da, espero dezagun urte berriarekin zer hobetzen den egoera, baina, guk saiatzen gana da zerbitzu osotasunean ematia, orduan prozesu izango litzateke, ikulu batzuk baditugu ja, iten dutena da bere jaiotzen dien bezain pronto animalia genotipatu, hartan bereizteko zeintzuk komeni zaien aurrera ustea eta igual zeintzuk ez, horren baitan erabiltzen dute hasi sexatua animali honenetan,
hain onak ez dienetan, araitakoa jartzen da, ez degulako beraien umeak aurrerako utzi, eta gero ja oraingo beste atal berri horrekin, embrioiekin nahi deguna da, behi onak diren horietatik errepikatu, ez? Egitea behi on gehiago. Orduan, embrioiak hortarako egiten dira, normalian. Zaizuet deus eskapatzen, eta, azken finean, abeltzainak ere profesionalak dire, eta ezagitzuek nondikan mugitzen zarete, zerbitzu edanak eskaintzeko, ezagit zeu miren hor zaitugu, aipatuzu beste alorretan beste bi lankidoiek ere, Josi ere zurekin batera egitzen denez, eta noraino mugitzen zarete? Mugitu, Naparroan iristen gatoki guztieta dakagula gure komertzial propioa, Carlos. Ni gehien bat ibiltzen ez ofizinean, eta Josek egiten duena da, gut ditugu distribuitzaileak Portugalen, Frantzin eta batez ere Espainian, iparraldetik nego arte, eta orduan Jose saiatzen da asko mimatzen edo bizitatzen, berrikuntzak eramaten, merkatuaren nondik norakoak bertatik ezagutzeko. Orduan, ni naiz gehiena paperen artean egoten naizena eta besteak gehiago, baina saiatzen naiz ere tarteka Naparroko bezeroak bizitatzen, azkenean nik uste ikusiz gehiago ikasten dela aitzez baino, orduan hoxe. Zezen berriak ere momentu oro joaten dire ateratzen, emaitzak ere horri izaten dire, eta oiken ere katalogoa edo eskaintzere aktualizatzen joan marra, ez? Azkenean, dela 10 urteko zezenak eta gaur egungoak guztiz desberdinak dire, dituzten ezaugarriekin, da aldatu da merkatua, ez? Eta gaina azkenek urtetan genomikaren kontu honekin goaz kriston abiaduran, zen bat berria dena aurrengo ebaluaketan sarra da. Normalean urtean 3 ebaluazio egiten dira genetikoak eta horren baitan guk 3 katalogo ateratzen ditugu. Azkeneko izan zen abuztuan eta hilazeteko oso pozik gaude, ze bostetikan 3 lehenengoak estatu batuen guria dira. Orduan, pozik gaude. Emaitza honak, bai. Eta azkenean bezeroak, abeltzainak zuen zerbitzuak hartzen dituelikan, izate dute tarifa bat orokorra edo egiten duen gauza bakoitzeko ordaintzen, nola izaten da gero pixu bat? Normalean ordaintzen den bakoitzeko tarifa bat izaten da. Oain bai saiatzen garenak dena gurekin egiten duten horiek, bereziki mimatzen, ezta? Eta igual, nahiz eta genomikan adibidez guk kobratu analizaren kostua, ez geha mugatzen bakarrikan analizia hor dakazu, baizik eta saiatzen garena informeak eta informe horiek ganaduzalekin behiratu eta eztabaidatu, denok ikasten degulako, ezta? Guk eta nik uste dut denak baldin badikugu gehiago, hondikan eta hobe. Orduan bai saiatzen garela hortan, informatzen eta beraiekin erabakiak elkarrekin hartzen. Ezagite Euskal Herri mailan ere provintzia ezberdinen artean, Nafarroa edo Gipuzko artean da, desberdintasun handia dago edo normalean abeltzainak ikuspegi edo hildu berdinetik lan egiten du, badire desberdinak provintzien artean, Espainiara behitu ezkero ere han behar bada kasu utxago egiten diotelako genomiko, azterketa genomiko eri edo danak hildu berretik lan egiten dute. Nik uste dut ja gehienok hildu berretikan jarraitzen nahi garela. Eta egoera behartzen gaitu gero eta profesional, gero eta arreta gehiago, gero eta esfuerzo gehiago jartzen orduan, nik uste ez dagoela hortan genetikan hainbesteko aldea, zona batetik bestea. Gehien igual dago beste baldintza batzuetan, ez? Adibidez Naparroan bertan, iparretikan, egoaldea ez daka zer ikusirik, ez da? Ez orografian, ez lurreren mutan. Orduan igual gehiago dago baldintza desberdinak hortan genetikan baina. Ikuioak izugarri handia diren horietan ere, ez dakit, aplikatzen aldituzten, zuek eske zuen produktu horiek, hazienda guztietan edo pixo bat filtro bat egiten dute pixo bat? Guk saltzen dugun hasia berez ematen du aukera filtratzeko, ez da? Azkenean, komentatu dugun bezala, ez? Oberenekin sexatu erabiltzen dugu aragitakoekin. Eta zuk esan dezakezu, baina sexatu garestikoa da, eta bai egila da, baina aragitakoa merkegoa da. Orduan batakin bestekin konbensatzen duzu. Inkluso gehiago esango nuke, sexatu erabiltzen baduzu, hobeto ateratzen zea. Zen azkenean orain isko pintuak eta oso balore gutxi dakate. Orduan nik bere izten baldin baditut, eta 184an ateratzen baldin bada urruxa, dela nire helburua esnebeietan, eta gainontzekoetan ateratzen baldin bada aragitako bat, aragitakoen merkatua erresagoa da esnetakoak baino.
etorkizunari begira ez dakiz geratzen den genetikan hobetzeko, ze etortzen alda? Pentsatzen dut, nahiz eta guk ez ikusi, zehozerria etorriko dela. Eta igual agian genomikarekin gai esango geha gaixotasun batzuk gaur egun igual ikusten ez dituguna ikusteko, edo adibidez oso proiektu bat dakagu Nafarroko Unibertsitateekin eta Nafarroko ikulu batzuekin eta esnea ados, ez? Batzutan esaten da esnea batzuentzako ez dela hain digestiblea, hori ere bila gabiltza zein izan linken esne digestiblegoa merkatua aratzeko, eta beti gaude, beti dago zer egiteko. Zuek baserritarren beharra duzue, baserritarrak ere zuen beharra, zienen danak eskutik zoazte, gizarteak ere zuen beharra dugu, baserritarren beharra dugu, eta pena da ez, egoera honetan esneko behien sektorea, eta ez bakarrik hori, sektore ezberdinak ere, lehen sektorekoak, egoera horretan egotea, kontuten izan da erregaiak, pentsuak, argindarra eta prezioak bestaldetik, zaila da ez, zuek ere kontaktu zuzena duzuen lehen sektorean arekin, eta pixko bat pena ematen du ez pixka bat, edo animoz ere ez du laguntzen ez? Ez du laguntzen, ni gaina bakizute etxean ere baditugula, eta orduan lana egiten duenari gustatzen zaio bere fruituak eukitzea. Eta gaur egun egia da, triste dagoela gora. Eta gero tristea da baita ere igual, elkarrekin egon bar ginela eta olako ustura gotea gizartearekin. Azkenean batzutan umeak guriak esain beste, herri txiki bat emesialarako. Baina iruditzen zaie esnea tetrabiken dagoela eta bai alabai beti egongo dela supermerkatuan. Eta hemen ez dakigu ze gertatuko den. Azkenean gero eta estugo baldin badago gauzak, ez dakit jendeak ere alperrikan lana ez du nahiko egin. Hori da. Eta gero gauzak faltatzen direlikan, botatzen dire faltan ez da delikan, eta gero ja... Egoan ematen du, gizarteak denetatik handakagula eta beti ukiko degula. Hori ematen du ziurtzaz, eta ikusi beharko da hori, zen Inglaterran ikusten egia ez, kamionereko zaudela, eta ez dagoela gasoila, hipermarkatuan produktua falta diela, nik ez nuke nahi hori honea etortzea, baina, ez dakit, arriskua da. Ongi miren, zuek behintzat zuen lana ongi betatzen duzue, ongi egiten duzue, eta espero du, beltzainak eustea lurrari, haziendari, eta eustea, baina ez zein baldintzatan, baizik eta baldintza duin batzuetan. Eskerrik asko miren, da ongi segi, beste bat arte. Bale, aio, ondo izan. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.